Lehen urte barri unien etorten zen. Gut bat egitzen, etzerik etze. Bai. Zerien, demontuzko baten itxurbi, bestien naranja bat, bestien galleta bi. Da, montoi egin egin. Unien etxuat egitzen, urte barri egunen. Urte barri txarri belarri. Dekonak ez dekonari. Zuk, nik ez dekonketetan zuri, ez pare zu txarri belarri. Bai.